Ongitorri, hilarte bizi elkarrizketetara, gaurkoa lehenengo saioa da, eta elkarrizketok abiatu ditut aspaldi danikik pentsatzen, eta baita jendeak esaten, ez da, elkarrizketaketan heriotzaren inguruko jakintza zabaldu beharra dagoela, eta egia da ikasitakotik nik zero nekian, eta hor ikasten joan naizenetik beti pentsatzen nuen, hau esan beharra dago, ez da, hau zabaldu beharra dago. Eta gero nire lanagaitik eta heriotzaren inguruan bai elkartean eta beste leku batzutan ibilita entzundakotik, pertsonek kontatutakotik ere pentsatzen dudalako, ez? Hau partekatu egin behar da. Orduan, hortik dator, ezta? Elkarrizketa hauen zergaitia, eta ideia da heriotzaren aurrean kokatzeko baliabideak, berezko baliabideak ditugula gogoratzea. Hori da, helbururik eta nagusiena. Eta bide batez, gure gizarteak heriotzaren inguruan sortzen digun beltza, hotza eta beldur hori, inguratzen duen gauza itxusi hori, ea argitzen dugun. Bai, azken finean, ez daukagulako beste erremediorik hiltzea baina ondo bizi izan da behintzat. Eta horrela joango gara elkarrizketatuen etxeetara eta lekuetara, beraien kontakizuna, beraien esperientziak eta beraien jakintza jasotzen. Gaurko saioa, hil direnen ondoan esperientzia onak izan dutenekin izango da, eta heriotza prozesu naturala dela gogoratuko dugu. Bide batez, hori eginez, amonak, amamak, amumak eta amatxiak, eta bere izen guztiekin omentzea dugu ere helburua. Jaiotza eta heriotza prozesu naturalak direla gogoratuko dugu. Jaiotzarako emakumeen gorputza prestatuta dagoen bezala, beraien aldaketa guztiekin eta bizitza sortu eta erditzeko, gogoratu behar dugu heriotzarako ere gure gorputza preparatuta dagoela. Berez, naturak egin duela horrela, ez da, prozesu natural bat dela. Eta bere seinaleak dituela, ez da, lo gehiago egitea, temperatura aldatzen da, azalaren kolorean ere aldaketak egoten dira batzutan. Beti ere, beste gaixotasunik ez dagoenean, gaixotasun bat agertzen denean, horria beste prozesu bat izan daiteke, ez da. Eta beste seinale batariko bat ere, prozesu natural horretan, arnasa izaten da. Esaten dute, dakienek, zaintzaren garrietakoek, eta horretan dabiltzanek, arnasaren oso garrantzitsua dela, heriotza prozesuan oxigenoa galdu egin behar da. Heriotzaren prozesua emateko, ezta? Eta oxigeno faltak galtzen lehengo deskonektatzen duena, gure gorputzean burua da. Burua, izango zen aurreko aldean, arrazionaltasuna kokatzen den aurreko alde hori deskonektatuko zen lehengo, oxigeno faltak eraginda, eta gero geldika burua osatzen duten beste parte guztiak, ezta? Orduan hori da, hor arnasarekin esaten dute patroi bat dagoela, txeinez estokez izena dauka, oso izena arraroa, baina azken batean da arnasaren ziklo batzuk, arnasa sakonak, arinak eta apneak, arnasa gabe gelditzen den tarte bat, hori ziklikoki ematen da, batzuetan, ez beti, Gero baita ere gertatzen da heriotza prozesuan txistua tragatzeko hori indarra galtzen dela, eta orduan txistua arnasan ahoan egoteran arnasak zarata egiten duela. Eta horrek ematen duen beldurra, ez da? Ematen du, benetan itomenean dagoela. Eta horretarako botika batzuk badaudere txistua lehortzeko. Baina, azken finean, esaten duten arnasa, dala potentenetarikoa heriotza prozesu baten naturaltasunean, ez da? Hori, oxigenoa gutxitzen, gero ja, heriotzaraino joateko. Holakoak esan da, gaurkoan, Oiane Arriaran Iraeta dugu gurekin, bera Zumarragarra da, eta bere amona Bitxori Zubeldia Garmendia omenduko dugu. Bitxori Baliarrangoa zan, 98 urterekin hil zen. Oiane? Kaixo, arratsaldeon ere. Eskerrik asko gonbidapena onartziarren. Bueno, zuri. Eta amonaren etxea irikitzearren eta bertan jasotzearren. Vale. Eskerrik asko. Zuri. Nahi zut galdetu zuretzat amona zer zen? Zer izan zen zuretzat amona Bitxori? Amona Bitxori zan niretzako oso presente zeon pertsona bat, nire bizitzan, azkenen, kontaktu handia gendukan, egunero ikusten nun,
eta beti zezkan hitz goxok, niretzako egia esan. Eta orduan, babes txiki bat, ezakit, hor zeon amona, beti bere presentziakin, eta beti bere alaitasunakin, ze oso emakume alaia zan. Eta orduan, zan hori niretzako pertsona bat, oso garrantzitsua. Bizitzako parte handi bat, nire, pentsa, 6 urtetan egon nire ondon. Maitasun piluaz. Bai. Amona bitxori. Bai, hor kontatu zenidan, ez da? Bere eriotza prozesua, bere prozesua nola izan zen. Kontatu aldi duzu? Bai, klaro. Amona egia da, 98 urte bete zitu, baina azkeneko urten, bai izan zitula nahiko gora bera, batez ere indarra, gogoa, horrekin lotuta. Baina kalean zebilen. Bai, kalean zebilen. Bai, eta 18 urtekin, baina... Bai. Eta autonoma, bere kasa. Autonoma, bai. Egia azkeneko hilabetetan laguntza zeukala etxen pertsona bat zeukan, gauak eta, izan zulako, hilabete batzuk lehenago, eukizun horre mareo episodio bat hor, eta, bildurra sortu zitzaiolako, eta, pixka bat demora guztin, konpainia hori eukitzeko, ze bestela bakarri bizizan. Baina bestela egia da, kale irtetzen zala, bai nire amakin, bai osabakin, beti zeuken konpainia, eta normalen gogoa kale irtetzeko. Baina egia da hori bazkeneko urten, egun baten gogoa zeuken, gero igual pasatzen zitu 3 egun etxen, gero derrepente 2 hilabetetan egunero kalea zijo, baina ikusi genuen pixka bat, denbora baten, nekatuta gozeola, gogo gutxigokin, eta hori, baina, hil aurreko egunen, gainea kasualea izan zala apagoi famatu hori. Ai, ama! Karo. Egun hortan, atxaldeko 8 arte kalen egon zan, bere etxeko 2 pixu eskiarakin igo zitun, ze astensorea zebilen. Eta hori zantzan astelen baten gogoratzen naiz, aste artea ja etzan ondo sentitu bera, eta aste azken goizen hiltzan. Eta nola jakin zenuten, nola izan zen prozesu hori, nola jakin zenuten hiltzen ari zela? Astelen hortan esate izuten bezala, aste arteko goizen ja, bera etzan ondo sentitu, eta berak eskatu zion nire amazion momentu hortan berekin, eta eskatu zion medikoa ideitzeko. Ez alako ondo sentitzen, eta medikoa etorri zen, ikusizun dana ondo zeukala, eta hiltzen ari zenik ez zuen ikusi zion gibela edo zeukela inflamazioaren batekin, da galdetu zionea zerbait desberdina jantzuten, da karo, amak esan zion, justo bat ezin izan genuen janaria berotu. Apagoien ondorioz, orduan, latak, eta esparrago batzuk, eta hori izango da ezakizar, eta jazta, deskantzua. Eta hori, eta orduan hori zantzan astelenen, aste arten pasatuzu noen egon zan, debil, indarri gabe, lo, eta eta aste azken goizen, hola esezegola, hilintzan, Hor, osaba, esaten bai, hor osaba zegoen, berekin momentu hortan, eta gero beste osaba juntzan bisita egitea, eta beste osaba honek kontatu zin nabaritu ziola arnasketa edo desberdina, eta esan zin nik uste eta mona gaurtik ez dela... ez dala pasako edo gaur hilingo dela, Arnasagatik, zerbaitengatik nabaritu zion, ezakit, desberdina, eta bere txetik jetxi zanen, ez eski 5 minututara, deitu zion beste osabak, amonakin zeonak, eta esan zion, hilintzala, Eta hor, adibidez, zure osabak, asko harritu nindun, entzun nizunean, lehengo aldian, hori osabak esatea, arnasa aldatu zaio, eta igual ez da pasatuko, ez da, hor, beldurrareki medikuari deitzea, ez da, ze hori askotan gertatzen da, ez, karo, ez dakigu prozesu natural badala, lasai dago, ez du behar ezen, ez da epidurali behar, ze badoa ondo, ez, eta hor, ni beldurretin atorrela, esango nu, medikuari deitu zaio, ez, eta zure osabak sumatu, arnasa pizkat ezberdin etorrela eta lasai. Baina eski ikusi zuten amona zeola hain lasai, lasai, orduan ez duten ikusi ez agonizatzen, ez minakin, ez ezer, orduan,
etzan erabaki medikoai deitzea. Listo. Hori da. Laxe utzi zen, bai. Etxean. Etxean, goxo, hori da, bere hoen, eta, bai. Eta zuk nola jakin zenuen, nola izan zen eriotza momentua edo hil zela? Bai, ni hori dendan neon, eta osaba etorri zen, eta hori esan zin, oian amuna hilinda, jazta ditu dite osabak, eta hilinda. Eta, claro, ni jendea atenditzaren nintzen, orduan, ostras, ez duen espero, eta pertsiana, jendea atenditu, hor bertan zuen jendea atenditu, eta pertsiana itxinun, bezakit goizuko 11 terdik eozien, jendea zebilen, eta hori, eta erabaki nun, nenula amona ikustea jun, ze bertan nuken, ondon, 2 minututara bizi zan, orduan erabaki nun denda itxi eta bera ikustea jutea, agurtzeko, edo, ezakit. Samona oean zegoen. Oean zegoen, bai, bere oen. Lo bezala hil zen. Hori da, lo bezala, bai. Eta hor, zuk askok beldurrarekin gorpua, hildakoaren gorpua, ez dutena ikutu, edo ez dute, zuk hori ezen nun izan. Nola bizi izan zen? Bai, ni sentitu nun gogoa, ez dakit, gogoa zebanekin izango zala azkeneko aldia. Orduan, bai, pixkat emozioa bete naiz. Gora bitxori. Claro. Bai, gainera, oianetan ni laguna gara, eta beste gai askotan heriotzaren inguruan asko hitz egindakoa gara, eta urte asko pasatu ditugu nebarrez, porrotxek esaten duen bezala, porrotxek eta marikototx eta esaten duten bezala, nebarrez, negarra eta barrea, eriotza hori da, bizitza eriotza, eta negarra eta batera. Orduan hori ja oitxu gara, eta hori da ikasketa bat, negarra eta lasaitasunez egotia, hola, emozionatu, eta maitasunarak eragiten du emozioa asko. Eta nik ezin dut aguantau, ez dut jaten badakite ezin dutela aguantau. Orduan, nik pentsatu nun, nahi nula amona ikustea jun, ikutzea jun, musu bat eman, eta hoxe nun, jazta den da itxi, jun bere gana, kasualidadea nahi eta bio genden, eta hori jun ginen, besarka bat eman, musu bat, eta burik ez, gorpuarekin. Bai, ez, karo, sentitu hotza zehola, klaro. Baina niretzako zan, lo da zan bezala, ze itxura zeukan berdina. Hain guapa gainera dut zan beti, eta hain dotore, eta hola xein genuen, bai, jun, besarka bat, muixu bat eman, bere ondoneon, eta hola izan zen, bai. Eta hor, oiane, zemalaba dituzu, txikiak, ez da, Luken eta Nora, eta beraiek nola ikusi zuten, adibidez, amona edo... Bai, kasualidadea Nora, ikastolakokin kanpon zeon, eta momentu hortan ez zeon berta, baina txikik, Lukenek, berak esan zuen enteratu zaren nire, dut amona ikusi, etxen. Baina kasualidadea, bera ikastolatik atera zanen, langilek, tanatorioko langilek zeto zen, amonan etxea, eta erabaki genuen, momentu hortan, ez zara momentu egokia, ze, genekin, gorpua nola, manipulatu, edo iten dute gero, karretilla baten, eta, igual hori ez zala, ume antzako egokiena, nahiago genuen. Claro. Zezuk, adibidez, hor, ezenun ikusi amona nola eramaten zuten. Ez, nik ezun ikusi, hori da, langilek etorri zianen ja, irituztean jende asko gendela, eta, utzi bartzaila beraien lana iten, eta orduan etorri zianen, erabaki genuen jutea, nitanean naia jutea, eta hori, eta umea ere Luken ez ekartzea, hori, zalako igual, denbora gehiago pasatuko izan balitz, langileak etorri baino leno. Hori da, beste gauza bat ikasi dudana. Aldala beranduxeago deitu, ez dala, nik uste nun derrigorra zela hildakoan berala medikuari, hori zertifikatu bat erateko, eta gero funerariakoa. Ikasi dut ez. Gainera gure klimarekin, gero eta bero dago doa, baina ez. Orduak ere lortu aldituzula, lasai, piskatoritxeko. Momentu hortan izan zan nahiko azkarra besatu santanatorioko, eta ez zuen eman tartea, eta orduan erabaki genuen, ja beraiek horre onda, ez dala momentu egokia, baina gero Nora etorri zanen ikastolako bide txiki hortatik, esan genion, birra amona beraientzat. Hiltzala, eta beraiek ikusi nahi zuten, tanatoriora juntzian, han egon ginen denok elkarrekin, ikusi zuten amona hilda,
eta hortxean ginen denbora bere ondon, bai. Aurrekin natural. Aurrekin, bai, ontzian hor denbora asko danak egon ginen. Eta kalderak eta egiten zituzten, olako, beraiek lasai hartu zuten. Bai, lasai. Nik uste lanketa eginda daukagula, eta bai, ordun modu natural baten bizi izan zutela, bai. Bai, baitu, hor dago, ematen du lo dagoela. Ikusi egin zuten. Bai, gero ilobak ere ikusi zuen, orduan 2 urte behar zituen ilobak, eta lolo, esatezun, bai, txikik ere ikusi zuen, bai, txikienak ilobak. Eta, bai, modu hortan, oso natural, oso lasai, bai, eta goxotasun handiakin, bai. Eta hor, ezuke aurrekin eta hori ondo landuta, eta nola esango zenuke orain omentzen duzula Amona? Nola gogoratzen zara berarekin? Zer egiten duzu, bera omentzen? Edo zer ez duzun egiten ez gogoratzeko? Ez da, niretzako nik, karo, egunero ikusten un, edo bai, dendatik pasatzen zen, egunero, edo parken. Denda, bera laugarren generazioa. Ni laugarren generazioa, nahi, hori da. Bera bigarrena, eta bere familia. Gero hori da, gero sagata amantzian, eta hori ni laugarrena. Eta orduan, klaro, niretzako oso egunero ikusten, dendatik ez baztan pasatzen, parken egoten zen, hor txeotezan, egonen, orduan, karo, ni etxea biden ere, beti ikusten hon, umeik asoite zien, eta orduan oso zaila da beretaz ez gogoratzea, ze oso presente haukat. Eta aparte, aurreko noin dela gutxi, anaiakin, Amonan txorakerik komentatzen eta kriston parrekin genitun, bere irteera batzuk, hola, ezkitzen zitunak. Eske gero, bezero batek esan zin, que era mujer de pocas palabras, pero lo que decía, qué bien lo decía, esatezun, eta bai, hola, orduan bere anekdota kontatzen, eta bai. Presente. Oso presente, bai. Gero gaina, berak esatezin, etxe bizitzaz aldatu genunen, lehen beste baten bizi ginen, eta bai, nik erosiko izkizut kortinak, eta hola ez na honen erekin gogorauko zeate, esatezun. Zala, beharrezko, baina bai, gogoratzen ez kortinak, ere bai. Edo nun dago amuma. Bai. Ziona. Eta hau, bitxo, hau ez dizut lehenago, elkarrizketa zi aurretik ez dizut aurreratu, galdetuko dizu da, hortan galdetuko dizut, eta, badauka, izango zenuke hitz bat, Amona bitxori, ez da, gogoratzeko Amona bitxori ekarri, eta hitz bat bera definitzeko? Nik esan ganuntzala, oso alaia eta dotorea. Bai, oso elegante, bai. Bai. Bueno, eta maitagarria, eta esan dizket, ez dakit, 1000 hitz bainola esaten diazu bat, eta esango nuke nezako oso alaia zala, eta oso elegantea, bai. Beti, bezakit, bere burua ondo ikustea gustatzen, baina 98 urte arte, bere pelukeria... Zutik, uste, hilabete lehenago intzula permanentea. Bai, eta beti bere koloretako zapikin, bere koloretako poltsa, oso ezagutu degunak, eta herrin ezagutu jendek, oso, bai, elegantea, eta bai, bezakit, bizipozakir, bai. Bizipoza. Bai. Itz bat aukeratzekotan? Bai. Bizipoza, bitxo. Bai. Gora, bitxori. Gora. Eskerrik asko Oiane benetan bizotzez, gonbidapen hau onartziarren eta leku aitziarren. Eskerrik asko. Bueno, eta hau da bonus track bat, ze elkarrizketa bukatuta gero, gogoratu gara, eta hau da Oianen gehitu nahi duen detaile bat, esan dugunean, hitz egin dugunean, nola gogoratzen ditugun hildakoak, maite ditugun hildakoak, ez da, edonun agertzen direla, edo leku askotan agertzen direla. Ordan hau da, Oiane, zer nahi duzun gehitu? Bai, baitu kasualidad, asteburun ganbara txukuntzen egon naiz, eta papel batzun arten, baten ikusi nun, txarteltxo bat, Amonak idatzita bere letrakin, eta hori da nire urtetan, berak pagabatezian,
Eta jartzen zuen, bai, zorionak, 2010ko apirilaren bat, gure oian maiteari, Aitona eta Mona. Zer Aitonare bizirik zeon. Eta niretzako izan zen, bera bidalitako besarkada bat bezala. Bai. Zelako derra. Eskerrik asko. Nebarrez. Nebarrez. Bai, baina negar, bai, emozio politxetik. Emozio politxetik. Eta lehen esan duguna, gora bitxori. Gora bitxori. Eskerrik asko. Bueno, eta elkarrizketa hauekin jarraituko dugu, hau grabazio hau nererkiaga.eusen jarriko dugu, dut informazio guztia eta plataformetan zabalduko dugu. Bueno, ondo bixi eta hile arte bixi.